Ziegako ilunduran presoak liburuak jaso behar zituela eman zion buruari. Eta arropak atondu, eta paperen dredatuak ordenatu, eta izara multzoa berriz ere ohe gainean zabaldu beharko zuela. Erlojua lurrean aurkitu zuen, zapaldua, kristala utzirik. Leihoparean, ilargi betearen argitan, so eginik ikusi zuen orratz geldiek 2:23 markatzen zutela. Gelako nahazte borrastea antolatzen hasi zen, hotzez dardaraka zegoen, nekaturik, gogaiturik, bakarrik eta bilusik, pospolorik ere zuen, lurrean zegoen piloan estropezao egin zuelarik, ia erori zen, eta ostikada bat josien liburuei. Behatzetan min hartu egin zuen.